hamaikako urtean, kursoan, euskerea erabili izan gai handilez, arduratan egozan obispoak eta gauzak zeran joiazten euskara munduan, zer egin behar zan, zer erabili zan parrokiziotan, zer ez, eta horretaz egin genuen batzar bat. Eta batzar horren ondorena izan zen, euskarako talde bat egitea, talde barri bat. Talde horri gero, Lorenzo Gurtiekarrenien Euskal Balideak izenen emon eutzon. Hasieratik talde sendo bat zan, talde sendoa. Ze horrego zanak Lorenzo Zugazaga, Jose Mari Rementeria, Juanito Gallastegi, Jose Luis Iza, Carmelo Vera, Euskara munduan sakon ibilitakoak zidan. Geuk ikusten genduzen ardurek eta behetik etorten jakuzen ardurek eta galderak gaintzat hartuz. Eta hasiera baten gainera, liturgia arloan Euskal Baliabideak sortzea zan helburue, ezta? Hortik ero sortu zan Bibliako asuntoa, Eskritu Santuen itzulpenak, eta baita katekesi arlokoak, eta gazte pastoraltzako eta askotako baliabideak behar gendu zala, eta horren egarrizia ikusten genduan abadeengan eta katekistengan eta pastoralgintzako beste langile batzuengan. Eta guk orduen horreri erantzun baten moteko arduri hartzen gendun. Hainbeste gairi emoten gautzen gero ikutua ero, zer behar dugu oin, batzen genien, zer behar dugu, zer ez deukogu euken bihar egunkenik. Benetan lotzagarri esan, beste herri guztiek, euren hizkuntzan eukezan konsilizio etaratako agiri guztiek, ezta? Eta, horako baten, esan ginen, beste inok laguntzen espadezkube, Bizkaiko elixiek etarako dau hori. Oin lanai eben, Luis Baraiazarra, ointxointxe hilana, eta Urkiza julen, ezta? Taldean beti egon dira ritmo ezbardinak, ezta? Batzu talde osoa alkartzen ginean, hor erabagiak hartzen ziren. Zer euskeratu behar da, eta hori. Baina gero, euskeratzaileak egozan, 2-3 euren artean Juanito eta Jose Mari Rementeria eta Alonso, horrek, ezta? Gu taldea ginen apur bat kriteriologia, ezta? Eta lanak aukeratu. Baina gero, orduak sartu, eta euskeratu, eta errebizatu, eta, azken ikutuak eta holago kontuetan inbeste ordu sartu dabena, horretira. Beti ukidugu helburulez, egiten dugun baliabidea, ulergarria eta esanguratsua izan daitela. Hemendik aurrerako eskabideak eta behar izanak, batez ere familia katekesian edo familia mesatan eta katekesiko mesatan eta erabiliko litzakezan materialak arlo horretan behar bada agertuko litzake behar izana, baina guretzako orain arte egindana ondo. Barribi, sartzekotan gagoz, azkeneko batzaratan erabaki gendu aldez, Mikel Azpeitia batetik, eta Miren, gure Elizbarrutiko itzultzailea, Lean Izbarrutia bestetik. Orduen, oraindik aurrera, aurrei be, dei egingo deutzegu, batzarrera etor daitezan, eta gurekin lankide izan daitezan.